Ere nion beko laleko edo ermiten ondoa. Ba, ere nien, eta inbe behar zein da mola nenun, eh? Gehu behar, eh? Aititen da gumean eta... Aititen da, ne... Kandelarri ez, eh? Ole agototen. Kandelarri argi da. Ba, kabetak hori... Ba, ez hori... Zeran, zatoza? Txerroak. Bai, beha... Zera, egin ditu nonak, eh? Koidon da, ez egin arte, arte gabilente. Katxine egin egin goien, edo handa. Katxine, aiote paso bat, zemotu den burbilonan edo lan, ari erdiko aio ez. Eta berantzea ditu nonak, eroak erdi beba dion edo, erdi ez bai. Berantzea, bat bezan. Erdi, ze bintez, zer... Berantzea bintu behar, berantzea jo behar bint. Baina, zer jokatuten zan ba? Dirue? Ara dago, edo zer... Ba, ara, zer... Porkiru behaxe, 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 behaxe. Ego, tenu behaxe dut, behaxe.